Patxi! Hombre, kaixo Mike! Zer moz? Ondo. Guggenheim baino erakusketa handiago dakak, zer da hau gizona? Saiatzaitu. Zenba lan egiten duk, Patxi, zenbat imarra den? Inbrazioak. Hau denei, zu egiten altzut hemen, Bai, Patxi. hemen iten diagu, dena gukindakoa, bertako generokin, bertako aragikin. Haizu, Patxi, eta kontatu pixkato Targoxoko historia, hau ez da arategi bat normal horitakoa. 2006an iriki gendun arategi eta urdaitegi bezala, eta gero gendun osatzeko fruta. Urteak hasi ziren pasatzen zaizien bezala, konturatu ginen jendeak bait demandatzen zulako eta gehiago gauza prestatuak. Orduan 2006an erabaki gendun sukaldetxo bat egitea. Baldenik eta gauza gehienak guk egiteko. Haizu, eta Patxi, konturatu naiz, hor kanpoan dakazula makina bat baita, ere? Hori bai beste zerbitzu mota bat emateko. Baina hori oso ongi dago. oso ondo. Hori egunero irekita hongo da. Bai, hori 24 ordu da. 24 ordu. Haizu, Patxi, begira, hemen ikusten dut, lehenengo saria hamburguesa tradizionala 2022. Zer dau zuretzat horrelako sari bat lortzea, Patxi? Netzako izan duzen inpas bat. Bai. Osea, netzako hemendikan aurre izan du. Ja, hau lortu dugu, eta baina hau zaindu behar dugu, eta saiatu behar dugu hortikan eskeistea. Eta gero hemen ikusten dut beste bat, bigarrengo saria hamburguesa berritzailea. Hau ze urtekoa da? Hau lehen urtekoa, eta hau da Euskadi mailakoa. Euskadi mailan. Euskadi mailan, da berritzaileakin, beste hamburguesa batekin. Ni probatu nahi ditu horrelako hamburguesa bat. Probatuko den. Ze hamburguesa prestatu behar didak? Bueno, gaur momentu honetan prestatuko diazu Euskadiko hamburguesa berritzaileen bigarrengo saria. Kuidao. Haudek, batzerreko oilasko iztarra, Kolorean ebaritzen duk, hartzen ditugu iztarrak eta mamitu egiten ditugu. Dena Garbi-garbia. Erra. Eta gero dauzkagu osagaiak. Espinaka baratxuri pixkatekin, txampiñoia, bere espeziekin, pimienta, jengibre, bere gauzatxoekin. Pimienta, jengibre. Ba, eta gauz gehiago. Kuidao, sekretuak hemen txateatzen dira. Denez esan, Eta gero arrotza. Eta gatza. A ber, Patxi, venga ba, zerkin hasiko gea. Beno, orain momentu honetan txikutuko dugu. Oilaskoa. Oilaskoa. Nastuko dugu. Oilaskoa, espinakarekin. Oilaskoa, hainbeste espinaka, dena klabau. Dena klabau. Jo, ongi ateatzeko ala behardik, Ikusten dezute bezala, jaragia ja txikitua dago, espinakarea ondo txikitua dago. Gehituko izkigu beste osagaia. Venga ba. Haze itxura dakar, Buah. Hau niretzako momentu oso zaila eta gorra da, Patxi. Bigarrengo postua, Patxi. Nola da posible? Honek lehenengo postu behartzen saria, baiez. Hamburguesa errazeok, baino Patxi, hau ez da bukatu. Orain, Game Meat lehiake. Eta orain txazten da, Patxi, The Game Eat. Estatu Batuetako Joy Chestnut munduko errekorra daka hamburguesak jaten 38 minututan. Zenbat hamburguesa jan zituen? 28, 32, 50. Zenbat jan? 50 asko nik, 32. 32. Bai! Krak! Ikerketa baten arabera, Euskal Herrian ze jaten da gehiago? Iruginarra, txistorra, odolkia. Urte guztian esango dut irugiarra. Bai, Patxi, halaxe da, iruginarra! Bueno, Patxi, azkeneko galdera. Ze animalia da? Noren muturra da hori? Hori basurdearena nik uste dela. Halaxe da, basurdea! Osongi, Patxi, osongi! Hori erresagoa da. Hori erresagoa? Bai. Zein da? Behia. Bai! Behia da. Eta hirugarrena begiratu muturra hau nahiko berezia da? Hori ematen du Carmen de Mairenara. Baina ez da Carmen de Mairena, Patxi. Norena da, behizakongi! Tximu batena. Tximu batena dela, bere dudak izan ditu. Halaxe du, Patxi, tximu batena du, krak! Artista jaiz, Patxi! Horrek zer esan nahi du, Patxi. Zuk lortu duzula. Hombre. Hau beste sari baduk, Hombre, dudik gabe. Hau beste sari baduk. Hori atean jarriko diau. Atean jarriko dugu. Venga, guazen atean jartzea. Otargoxok eta gure Patxik lortu dute nire kalitatezko seioa, Patxi. Zorionar, Elios. Zorionar.